Eta agrokooperatibista egiten banaiz? Nekazaritzako elikagaien kooperatiba bateko kide izateko jakin behar dituzun gauzak. Zer da kooperatiba bat? Nekazaria, abeltzaina edo elikagaien ekoizpen elkarte bateko kide bazara, kooperatiba bateko kide izan zaitezke. Orduan, kooperatiba norena da? Bertako kide diren pertsona edo erakunde guztiena. Kide egiten bazara, zurea ere izango da. Baina zertarako balio du kooperatiba batek? Kooperatibak bere bazkideen jarduera errazteko sortu dira. Aukera ematen dute hornikuntzak eskuratzeko, merkatuan saltzeko garaian indarra izateko eta ekoizpenarekin, zerbitzuekin edota burokraziarekin erlazionatutako bazkideen beharrak asetzen ere laguntzen dute. Ezinbestekoak dira herrien etorkizunerako. Geroz eta zerbitzu gehiago ematen dituzte eta landa eremuak hobetzeko proiektuetan eta jardueretan parte hartzen dute. Nork agintzen du kooperatiba batean? Jabea zeu zara. Nola? Bazkideek bildu eta batzar nagusian erabakitzen dute. Baina une oro bazkide guztiak biltzea oso zaila denez, erabakiak bazkideen artean demokratikoki aukeratu diren kontseilu errektorearen edo kooperatibaren batzordearen esku uzten dira. Bazkide guztiek har dezakete parte eta bozka dezakete batzarrean, edo kontseilu errektorerako hautatuak izan daitezke baita presidente izateko ere. Gainera, eguneroko lanak egiteko gerenteak, teknikariak, biltegiko langileak eta abar kontratatzen dira. Orduan, ez da kooperatibaren gerentea agintzen duena? Ez, kooperatiba bateko gerentea bazkideek kontratatutako langile bat da. Eguneroko gauzak kudeatzen ditu eta kooperatibaren juntak edo kooperatibaren batzordeak erabakitako ildo estrategikoak betetzeaz ere arduratzen da. Bazkideen konfiantzazko pertsona da. Nola egin naiteke kooperatiba bateko kide? Kooperatiba guztiek oinarrizko urrats berdinak ematen dituzten arren, galdetu zure zalantzak gerenteari. Ukaneko teknikariei ere kontsulta diezaiekezu. Barruan zaudenean, jarraitu estatutuak kontsultatzen. Eskubideak, funtzionamendua eta betebeharrak azaltzen diren erreferentzia dokumentua da. Kooperatiba bateko kide egin ondoren iraungitze data bat dago? Ez, kooperatibako bazkidetza mugagabea da. Nahi duzun arte jarraituko duzu bertan. Kooperatibako kideen artean alderik badago? Kooperatibak bazkide guztiek ahotsa eta botoa izateko sortu dira. Azken batean, demokraziaren eta gardentasunaren balioetan oinarritzen dira. Kooperatiba bateko kide banaiz, arekin lan egiteko betebeharra daukat? Bai, kooperatiba horrek duen jarduera guztiarekin lan egiteko betebeharra duzu. Hau da, zereala baduzu eta zure kooperatiba zereal kooperatiba bat bada, zure ekoizpena hari entregatu beharko diozu. Baina tomatea ere landatzen baduzu eta kooperatiba baratzeko gaiena ez bada, ez duzu tomateak kooperatibari entregatzeko beharrik. Kooperatibak bestalde, zure ekoizpen guztiak hartzeko betebeharra du merkatuaren egoera edozein delarik ere. Horregatik eskaintzen du kooperatibak hainbeste segurtasun. Nola kalkulatzen da kooperatiba batek bazkide bakoitzari ordaintzen diona? Kalkulu hori Nafarroako kooperatiben legean zehaztuta dago eta beraz, guztiek modu berean kalkulatzen dute. Kooperatibak badu ordea desberdina den zerbait bere indarraren parte dena. Bere balioak dira: autolaguntza, erantzukizun partekatua, demokrazia, ekitatea, elkartasuna eta aberastasunaren banaketa. Baina horrez gain, landaren oraina eta etorkizuna ez da ulertzen kooperatibarik gabe. Eta horien bidez laguntzak ematen dira nekazaritza lur asko erein gabe ez geratzeko, industria indartsu baten alde egiteko, zerbitzu berriak sortzeko eta landa eremuen despopulazioaren aurka borrokatzeko. Pertsonak elikatzen eta zaintzen nire herriak bizirik jarrai dezan. Lurrari lotuta dagoen eta aldi berean oso berritzailea den lanbide batean etorkizuna izan dezadan. Eta beste nekazari eta beltzainekin batera, hobetzen eta ikasten lagun dezakedalako. Kide zarela sentitu nahi duzu? Agrokooperatibista egingo zara?